Opa, Tolosako familioa gea, izane, Jon eta Ari, txikia, eta etorri gauna kontatzea gure esperientzia ume saharauiekin. Gure kasun Sidahmet, egon da gure etxen 4 urten zehar, eta oso esperientzi ona izan dugu gure etxea etorri dan 4 urte hauetan. Bai, eta gu gazte jendea animatze dugu, olako proiektu batetan parte hartzeko eta esperientzia polita bizitzeko. Oso esperientzia polita da, eta gure kasun biak lana egin izan dugu, eta elkartaren laguntza izan dugu, lagunena, familiena, eta gu animatze dugu batez ere gazte jendea olako proiektu polit batetan parte hartzeko. Beldurrek ez da izan behar, azkenen elkartan laguntzakin eta oso ondo moldatzea da, naiz eta biak parejan biak lanen ibili. Gure kasu hola izan da, biak lanen ibili eta azkenen moldatu denon laguntzakin eta moldatu.